Kaixo ekipo, egunon guztioi. Eskerrik asko, txindokiko itzala abentura parkera etorri izanagatik. 3 taldetan banatuko gara orain. Aurrenak, orientazioa egingo duzue. Bigarrengoek, ibilbide tematikoa. Kobazuloetako ateetara iritsi, eguzki lorea ikusi, eguzkia bera zela uste izan eta izuturik buelta erdia hartzen zuten. Eta 3. abentura parkea. Eta orain, indar berritzeko, Zalbide Sagardotekira joango gara bazkaltzera.